Batzuk, nahi duten soilik kontatzen dute. Zero zonan, herriak du hitza. Gurasosek salaketa jarri du Europako Batzordearen aurrean araudiaren urraketa larriak azpimarratuz. Europako 3 erakunde dira erraustegiaren proiektua, kontratua eta finantzaketa ikertuko dutenak. Eurostati finantza eta kontabilitate iruzurraren aurkako kontrol eta zuzenketa mekanismoak aktibatzeko eskatu zaio. Europako Batzordeak Europako zuzentarau ugari urratzen dituen kexak aztertu beharko ditu. Besteak beste, herritarren parte hartze eskubidearen, kontratazioen, hondakinen eta kutsaduraren gainekoak. Azken ekimena Europako Parlamentuko eskaera batzordera zuzendu da. Era berean, Europako erakundeei lanen etetea agintzeko eskatu zaie. Politika de hechos consumados, deitzen den hori, erabili du GHKak eta Foru Aldundian gobernantzan daudenak, nolabait ere sinintzarazteko herritarroi eta hiritarroi dena egina dagola erraustegiaren bidean eta ez daukagula zer esanik eta zer eginik. Inolaz, Donostiako erraustegiaren proiektua ez dela inolaz atzera bueltarik gabeko proiektu sendo bat eta bere segurtasuna ere ez dagoela bermatua. Hurrengo asteetan, informazio garrantzitsu hau sakontzen joango gara. Lanak aurrera badoaz ere, dena airean dago eta Europan erabakiko da. Bestalde, Gurasosek babes errekurtsoa jarriko du Auzitegi Konstituzionalaren aurrean. Pauso hori beharrezkoa da Europako Giza Eskubideen Auzitegian salaketa jarri aurretik. Gurasosek prozesu judizial luze hau duela 2 urte hasi zuen. Aldundiak 15.000 sinadura baino gehiagoz lagunduta eskatutako parte hartze prozesua baztertu egin zuen. Bide hau horrek suposatu zuen oinarrizko eskubideen urratzea salatzeko hasi zen. Baina denak ez dira ekimen juridikoak. Hitzartu parte hartze prozesuak bere bidea egiten jarraitzen du. Jada, 600 gipuzkoar baino gehiagok hartu dute parte hitzartu prozesuan. Maiatzaren 5ean, Gune Irekia izeneko herritarron parte hartze jardunaldi pilotoa izan zen Landaberri ikastetxe publikoan, erraustegiaren obretatik 500 metrora. Babes juridikoak, parte hartze prozesuak eta bestelako ekimenek zure beharra dute. Zure ekarpena egitera gomidatzen zaitugu, hitzartukide bonoa eskuratuz edo Gurasosek irekitako kontuetan diru ekarpenak eginez. Erronka bat proposatzen dizuegu. Guztion artean, Zero kanalaren albistegiaren 50.000 harpidedun eta ikuskapen lortzea.